Apa, Iñaki. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Iñaki. Ikusi duzu, zen badakigun, Nik ere askoz gehiago ez, Hori hona dut. Koltsoia, galeroia, kafearen zientzia ere hor dago, Bai. Zer nolako gurpila jarri teknologiari. Ez dakit laguntuko dizudan horretan, Gurpiletaz ari garela eta bankuaz ari ginela, teknologia asko aurreratu da azken urteotan, Iñaki. Zuk autoazuk ekarri duzu, ala autoak ekarri zaitu? Autoa nik ekarri du. Bai. Eta gainera diesela da. Bai. Pekatu aitortu dezala. Klasiko bat zara, ez da? Bai. Eta egon dezala autoan. Beraz, oraindik ez zara pasatu beste marka zera horietara, ez da? Bakarrik doazen, ez? Ibilgailu autonomo horietakoak. Bidean dira, baina zainago, horietako bat noiz irtengo, aldatzeko diesela kendu, eta autozarra kendu, eta bakarrik eramango nauen auto bat erosteko. Fiatuko zinake horrelako kotxe batekin, zu teknologi... Zarete sekula olako batean egili? Ez nitzake sartuko ere. Zu bai? Bueno, hola... Ez nitzake sartuko. Erdizka baina bai, baze bilen bakarri, bai. Eta gaina, gaur egungo autoek ere badute, bakarrik frenatzen dute sistemak, eta... Nireak ez, Zureak ez. Baina, PortAventurakoak ez du balio, Ez, horrek ez du balio. Ez, tira, zentratu baita zen bizkatxo bat, Iñaki Leturia, eskerrik asko etortzeagatik. Zientzia ez dakit modan dagoen, gero ez da gehiago interesatzen zaigun, agian azkenaldiko berri hauek guztiek ekarri dute horrelako irrika bat edo? Bai, ez da zientzia modan dagoela esango nuke, bai, ez da. Guk denboraldi berria saltzeko, ez, arrazoi bila ibiltzen gara, eta azkeneko 2 urteetan arrazoi potoloak izan ditugu, ez da. Pandemia garaian zientzia beharrezkoa izan da, txertoak garatzeko besteak beste, baina baita informazio zehatzaren bila, ez, fidagarriaren bila zebilen jendea, eta guk eman diogu behartzuena edo horretan saiatu gara, ez da. Adituen laguntzarekin, beste txiste bat, garrantzitsua da adituaren telefonoa izatea, ez jakitea bakarrik, ez da. Hori da. Iñaki, egia da zu astronauta izan nahi zenuela? Bai. Bai, Astronauta. Ba, txikitanik be bai. Jende askok pentsatzen dut, nik uste dut jende askok, ez? Izarretara joan, orainez. Baina Lurren. Baina baduka lotura, ez da? Orain egiten duzun lanak nolabait ere konexio bat baduka horrekin? Bai, bueno, tira, hasierara joan gaitezen hor jarri duzue Teknopoliseko aurkezlea eta kazetaria. Nik ordena aldatuko nuke, kazetaria eta aurkezlea. Lehenengo kazetaria naiz, tokatu zait kamararen aurrean egotea, baina kazetaria naiz jakin-mina dudalako, ez da? Egin ditudan, gauza guztietan, galderen erantzunaren bila saiatu naiz. Eta ezakit horregatik astronauta izan nahi nuen, baina pixka bat nire bizitzaren bideak Teknopolisera ekarri nau, eta erantzun asko aurkitu daitezke. Beraz, ordena jarriko dugu kazetaria, aurkezlea eta astronauta. Eta astronauta. Etorkizuneko astronauta. Etorkizunekoa. Hitz egin dezagun Elhuyarri buruz, 20 urte pasatu dira dagoeneko Elhuyarri irabazi asmorik gabeko fundazio bihurtu zenetik, zientziaren, teknologiaren divulgazioan Euskal Herrian izugarrizko lana egiten ari da. Bai, Elhuyarren leloa da ezagutuz aldatzea, eta Teknopolisek bakarrik ez, hor dago Norteko Ferrokarrila, Ekosfera, Aldizkaria, Elhuyarreko aditu guztiak medioetan, komunikabideetan dabiltzanak, horretan saiatzen gara, ez da, gizarte kritiko bat, jantzi bat, sortzen, irizpidea izango duena, bere kabuz pentsatzeko, ez, erabakiak hartzeko. Eta nik uste du, Teknopolisen 20 urte, kontuak atera behar ditut izan ere, 24. denboraldia da, orain egiten ari garena, 17. saioa, asteburu honetan, baina 20 gutxi urte izango dira. Denboraldiak, hasieran laburragoak zirelako, baina, eta, gu baino lehenago ere, Elhuyarren bazen lan horretan ezagutzen eta zabaltzen zebilen jendea. Eta zaila da jendearentzako irisgarria den saio teknologiko, zientifiko bat egitea? Bai? Zertan da zaila? A ber, nik esaten nuen, lehenengo nik ulertu behar dut, ez? Adituak, ez? Esaten duena nik ulertu behar dut, gero jendeari, pixka mastekatu edo, pakete polit batekin, eta jendeari helarazteko, ez da? Batzuetan kosta egiten da, ez? Eta asko nabari da, adibidez, goi mailako zientzialariek badute gaitasun bat, gauzak modu errazean azaltzeko. Eta ez dute gaitasun hori guztiek, ez da? Horretako oso
top izan behar du, eta hor punta-puntan dabiltzen zientzialariek badute divulgatzeko erraztasun bat, ezta? Hor ikusten du nire burua kaskoa jantzita, nik beti esateko txantxetan, kaskoa oso ondo gelditzen zait, kaskoa agertzen naizen erreportajek funtzionatu egiten dute, baina bai, divulgatzea ez da erraza, baina, bueno, esaten dudana gakoa, nik ulertzen badut, jendeak ere ulertuko du. Orduan horrek, pentsatu daiteke, abantaia dela zu ez aditua izatea. Lehendabiziko zu komunikazio behar duzu, gero guk etxekoak ongi ulertzeko, ezta? Hala da, bai. Eluiarren oso gaizki ikusia dago letretakoa eta zientzietakoa. Mundua bat da, ezta? Ni letren mundutik nator, jakin mina asetzera, iritsi nintzen Teknopolisera, baina bai, azkenean galderak eta erantzunak, ez? Pixka bat hori da gakoa. Eta Iñaki, nola iritsi zinen zu Teknopolisera? Kasualitatez. Bai? Egia esan dut, bai. Nola? Nin demilen bi errepideanen zuerten zinen akorratzen, bi errepideanen, hor demilen saioak endu zuten, eta lanik gabe gelitu nintzen, ostiral batean. Eta igandean kurrikuluma bidali nuen, probak egiten ari ziren, kazetaria behar zuten Teknopoliserako, eta 12 urte Teknopolisen ordutik, bai? Orduan beste saioren bat irtengo balitz parean, Euskal Honetan nitzateken ni, ezta? Ez zara damutzen, ezta? Ez naiz damutzen, eta gainera, ikaragarrizko sortea izan du esango nuke, ezta? Niri beti gustatu zaidalako, erantzunak bilatzea, jakin mina, istorio bitxiak, zientzia eta teknologian badira horrelakoak asko, eta ikaragarrizko sortea izan nuen, hortxe, kasualitatez, bizitan gertatzen diren gauza, askotan. Parean egotea, momentuan... Listo, bai. Momentua eta garaia. Eta demoraldi mordo bat daramatzazuek Teknopolis egiten, saioak freskoa izaten jarraitzen du? Saiatzen gara horretan, ezta? Bueno, nire historia pertsonala esango du, ni iritsi nintzen 2010ean. Teknopolisera 2014an aurkezle, eta bai, evoluzio bat izan da, ezta? Saiatzen gara pixka bat, gai batzuk oso trinkoak dira, ezta? Modu errazean ematen, ezta? Guk egiten duguna da pixkat itzultzaile, ezta? Adituek eta erabiltzen dituzten ulergaitzak. Askotan, itzuli eta jendeari modu errasean eskaintzen, ezta? Eta entretenigarrian balin bada hobe, ikusteko erraza eta divertigarria bada are hobeto, pixka bat mailaz maila, hori, helburua hor dago, ezta? Paketean, nik paketea erabiltzen dut askotan, ez da? Oparietan bezala, opariak lazo politia izan dezala eta jendeak onartu ez da erraxe izango, gaiak aukeratzea. Asko izango dira, baina... Badu gauza bat, da asko direla, ez da? Baina, ez alduzu horrela enpeti komiteoan inorkeztu ikusten, ez alduzu errepikatu. Hau errepikatu imarra dugu. Batzuetan gertatu esan zego, hau egin, eta gainera begiratu behar izaten dugu, hau egin dugun, edo ez baina. Beste buelta erdi bat eman da, ez da, askotan, ez? Bai, 10 urte geroago beste gai bat ematea, ez da, ez? Bekatu larria, ez da? Ez du inorkezako, hau indela, bi urte. Egin zuten, ez, Teknopolisen Eluiarren sartu nintzenean, egin zidaten elkarrizketan, galdetu zidaten, eta gaiak aurkitzeko edo arazoren bat ikusten duzu, eta esan nuen. Ez, gaiak ez dira inoiz bukatzen, ezta? Ez Teknopolisen eta ez bi bazueken, nik uste dut, eta orain dugun arazo larria da, gaiak sartzeko lekurik ez dugula, askotan, gaia aurkitzen dugu, begiratu, eskaleta edo, eta nun sartu. Ez daukago lekurik, eta ezagit, arazo larria dela, esan daiteke. Eta, Iñaki, bide batez, biharko saioan zer ikusiko dugu? Esango du, Ana Galarraga. Segarren olatuaren puntan gaude, edo berantz doala esan daiteke, ezta? Ana Galarraga izango dugu, eta kastoreak. Bazen egiten kastoreak daudela Arga ibaian, Ebron askatu zituzten, eta Argatik gora Iruñera iritsi zirela. Kastore izean ibiliko gara. Hori lexia, esan berko diogu. Bera jakingo du. Hori seguru dakiela. Kastoreak eta harrigarria, 30 kilo. Aipatu dugu biharkoa, Iñaki, oroitzen duzu zure lehen aldia? Lehen aldia Teknopolisen diozu, ez da? Erreportajea aurkezle moduan. Aurkezle moduan, pentsatzen dut? Aurkezle moduan Arrano Arrantzalea, Urdaibain. Oso polita, ez dakit hori ikusiko dugun. Migratzaileak dira, Eskoziara joaten dira. Ez dakit hori ikusiko dugun, baina irudi batzuk baditugu. Hauxe da, Iñaki Leturiaren lehen aldia. Ez naiz Oiana Jauregi, baina honek Teknopolis izaten segitzen du.
Kaixo, Iñaki Leturia naiz eta hemendik aurrera saioaren gidaria izango nauzue. Hain zuzen, denboraldia hasteko aukeratu dugun gaiak horrekin du zerikusia, aldaketekin, joan etorriekin. Urdaibai ber zenterrera joango gara eta inguru hartatik desagertu edo ezkutatu zen espezie bat nola berreskuratzen duten ezagutuko dugu. Arrano arrantzalea, bueltan da Urdaibai. Hori da memoria, Iñaki. Arrano arrantzalea, nola gogoratzen zinen? Pizarrarekin hobeto, ez da? Igual, jo gizona, Iñaki, berdin, bizarra pixka batekin, eta gainera esaten dute bizarra pixka eta argaldo egiten duela. Kiloan ikuste dut irabazi egin ditu dara batzuk, baina bizarrarekin hobeto lagun batek esaten dira bezala, tapatzen zaituen guztia zure alde. Adibidez musukoa, ez da? Baita. Izu, Iñaki, ni kuriosidade badakata, teknologi mundu badakigu sekretu do gauz asko izango direla. Zudeten bazez enpresa batea, dena erakusten dute? Ez, askotan esaten digute, hori ez erakutsi, hori sekretua da, horrekin elkarlanen ari gara. Espian asunto, niri pelikula bat etortzen zaitu gura, baina. Eta gertatzen zaigu zerbait atera eta kendu behar izatea. Hortara noa, begira. Orduan zu gauza sekretu asko ikusi dituzu? Bueno, patenteak eta hor bat direlako, ez da? Ezin daitek erakutsi. Nik makina bat ikusten dut, eta torloio hori ezin da erakutsi. Nik ez dut ulertzen, ez? Askotan, baina esango, baitzazu atera, eta listo, kamerari esaten diot, eta listo, baina bai. Toki eskutuetan ibili gara askotan Teknopolisen. Hori polita da. Hori pelikula bat bezala. Bai, egia esan Teknopolisi esker izan ginen, Suedian izan ginen partikula azeleragailu baten barruan, eraikitzen ari zirela, toki bitxietan egon gara. Oso bitxietan.